danatxe. Eskei non? Eskatzen dukitaz, nik, pernilek, hilabete nire, eskatzen. Eta gero, ekardo sarien, eurizentzako. Ze eurizen da txarra, eurizen sartzen badu, ezein da kotxoetxizako. Zara espezialatuz, karnaitik ekartzen zara, sindikatutik eta nio jozi. Initzen, da, sartu sakuetelez, 10 ondo, eta kamara, boladun azpizen kamaroti edo lastezien, aixi igaz, zeskatzie, bero goten da. Da beroa, eulizedeko. Da eulizede zei dekutuz gero, kotxoetxizak. Eta kamara, boladun azpizen, mini gantxoakaz, kordela bari gantxoak, ze kordela, kordelateko ardurie, arratoiek kordeletik izo neiken deue. Metaletik ez, gaban eiken dute. Aitu? Arratoiek metalien zine, balize, gaban eiken deu. Kordelin za, sokateko, balen txomuz.